Aimar Karrika deitzen naiz, eta bertsolarien lagunak elkartean lan egiten dut iparraldean. Nunbait guk ulertzen duguna herri bezala, bi estatu desberdinetan banatua dago. 4 herrialde Espainian kokatuak daude, eta 3 herrialde Frantzian. Guk Frantziako estatuarenak diren gure 3 lurraldetan lan egiten dugu. Bertan euskera ez da ofiziala eta Espainian bezala urteetan neurri desberdinak hartu dira, pixkat hizkuntza hori minorizatzeko edo izkutatzeko. Eta orduan bertsolaritzaren funtzioa oso interesgarria dela iruditzen zait 3 herrialde horietan, nunbait ikaslea edo haurra ahalduntzen duelako hizkuntza hortan. Guk bilatzen duguna bertsolaritzatik, kantutik, hitzekin jostatzea, bestea probokatzea, gogoetatzea, umore bat bilatzea, ideia bat pentsatzea, eta orduan horrek ezinbestean eramaten zaitu euskeraz pentsatzera. Eta behar bada haur horiek ez dute hizkuntza hori etxean. Haien gurasoek ez dutelako euskerarik, baina erabaki dute lehenik gehienetan eskola euskaldun batean sartzea, eta gero bertso eskolara etorri dira hitzarekin eta kantuarekin jostatzeko gogotik. Eta orduan nire ustez oso importantea da gure funtzioa bertsolaritzaren transmisioan, baina bereziki hizkuntzaren transmisioan. Bertsolarien lagunak elkarteak kurtsoak ematen ditu Lapurdin, Baxe-Nafarroan eta Xiberuan. Euskal Herriko 3 herrialde txikienak dira, eta bertan 32 bertso eskola dauzkagu gutxi gora bera, aurrei zuzenduak. 8 urtetatik 18 urtetara, eta bertan gutxi gora bera 360 haur dauzkagu aurten. Azken urteetan kopuru hortan egonkortu gara, eta guretzako aski kopuru interesgarria da, aski volumen handikoa da, nun 4-5 irakasle behar ditugun volumen horri aurre egiteko. Hori bakarrik bertso eskoleberi begira. Nere egunerokoa elkarte hortan, orain arte 11 urtez kurtsoak ematea izan da, kotxean eretxean hartu, ikastola batera joan, baloia hartu eta errimekin jostatu, kotxe hartu berriz beste eskolara joan, errimatzen ikasi haur bati, kotxe hartu beste eskola batera joan eta doinu berri bat ikasi. Hola pasa izan ditut 11 urte, eta gaur egun gazte berriak ere etorri baitira, lehenago ikasle zirenak, gaur egun lankide ditut eta haiei ere leku uzteko gixan. Parte batez nik hezkuntza proiektuaren kudeantza hartu dut, eta bertan antolatu behar izaten ditugu aurrei zuzendutako bertso saio guztiak, klase guztiak lotu eta bar, eta tartean ere klase batzuk, kurtso batzuk ematen ditut. Beraz gaur egun biak uztartzen ditut.